Arratsaldeon, gaur hemen bildu gara guztiak gure Aranguren Ibarreko Irulegi Euskara Taldearen 15. urteurrenaren berri emateko. Eta era berean, 2019. urte honek horren inguruan izanen dituen ekitaldi eta ospakizun ugariak aurkezteko. Jakinen duzuen moduan, Irulegi Euskara Taldea Aranguren Ibarrak euskaraz bizitza naturala egiteko zuen beharraren ondorio bat da. Urte gutxi batzuk euskaran alde hainbat ekimen puntualetan lanean aritu ostean, proiektuak argia ikusi zuelarik 2004. urtean, bertako hainbat bizilagunei esker. Euskara hizkuntza propioa dugu Arangurenen, aintzinako hainbat agirik eta idatzitako ondarek firmeki erakutsi duten modura. Gainera, azken urteotan Euskarak Ibarrean gorakada handia izan du. Horren erakusgarri delarik, adibidez, eremu mistoan gaudela 2010. urteaz geroztik eta gure aurrentzat D eredua martxan jartzea ahalbidetu genuela. Gaur egun arrakasten eskaintzen dena gainera. Euskara normaltasunez bizitzea dugu helburu eta hortan lanean daramago 15 urtez. Ez dugu dudarik beste hainbat urte edo gehiago eman ditzakegula, sobera gustura gaudeta. Esan bezala Irulegik 2019. urte honetan 15 urte betetzen ditu eta behar den modura ospatzea nahi dugu. Aurkeztu nahi genuen lehendabizikoa 15. urte hurren honetarako espreski diseinatu diguten logoa da. Eskerrik handienak eman nahi dizkiogularik Tasio bere egileari, marrazkigile saritu honek tartea topatu baitu guri opari hau egiteko. Ez dakienarentzat, zaila ze aski famatua baita, Javier eta Larraintzar, Tasio, sesmakoa, nafar marrazkilari eta binetagilea da. Eginan aritu zen urte luze itxi zuten arte eta orain garan sinatzen ditu bere eguneroko binetak. Garrantzitsua ere, hemendik uda bitarte izanen dugun programa oparoa. Datak iristen diren enean, haien publizitate sakonago eginen dugun arren, honatz laburpen bat. Martxoaren 16an, larunbatarekin, bertso bazkaria izanen dugu, Zolinako elkartean, Saio Alkaiza eta Eneko Lazkozekin. Martxoaren 31an, igandearekin korrika txiki eguna ospatuko dugu, Tasoareko frontoian. Irulegik Mutiloan erosi duen korrikako kilometroa ordaintzeko egiten den ekimena. Apirilaren 6an, larunbatarekin, eguerdiko ordu biterdiak gutxi gora bera, Irulegiren korrika kilometroa korrikatziko bilduko gara. Horren ostean, tartean eta Euskaren astearen aurreko astetan argazki erakusketa bat eginen da Arangurengo Ibarreko kulturetxean, Mutiloan, Irulegiren 15 urteak gogoratzeko. Maiatzaren 8tik 11 Euskararen astea ospatuko dugu. Astean zehar pailazoak musika emanaldiak kulturetxean eta bar egonen direlarik. Eta egun handia larunbata izanen delarik. Goizeko ikuskizunak izanen dira, erraldoiak, dantzariak, musika kalean, Baskari herrikoi handia, dantza gidatuak eta kontzertuak. Ekainaren 16an azkenik, gure dantzak 2019 emanaldi ezaguna, Nafarroako dantzaren biltzarrak ekarria ospatuko dugu, aurten Mutiloan izanen dena. Veteranoen 10 dantza talde baino gehiago bilduko dituen dantza ikuskizun famatua da eta herri osoan zehar izanen da. Beraz, bazkide zaretenak eta ez zeratenak, euskaltzale eta euskal kultura eta besta gustuko duzuen oio guztiak, gonbidatuak zaudete urte honetan zehar eginen diren ekitaldi guztietara. Itxaroten zaituztegu.